mila laureunta berrogeita lau PCR froja egin ondoren larogeita mazazpi kasu positibo berri atzeman dira Nafarroan eta persona bat ospitalaratu dute azken orduetan. Konstituzio uzitegiak arrazoi eman dio, Nafarroari estatuak ondak buruzko foru legearen aurka jarritako errekursoan. Erregek Nafarroko gizarte eta teknologi berrikuntzako ekimenak ezagutu dituzten. Nafarro hogeita mar mila euro bideratuko ditu itxas salmamentu humanitarian gobernuz erakundeak egiten dituen errezkate eta arreta lanetan laguntzeko. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak matz sektoreari laguntzeko neurriak ezarri ditu guztira laukako txiru milioi bideratu. Gobernuak euskal zaindiarekin duen lankidetza berritu duen Nafarroan euskara garatu eta aztertzeko. Nafarroko Memoriaren Institutuak bi lagunen gorpuzkiak aurkitu ditu goldarazeko hobi batean. Berrogeiko hamarkadan armadak esitu zituena frankismoaren aurkako bi borrokolari izan litezkeen. Nafarroko Sasun publikoaren eta lan osasunaren institutuak emandako behin-beineko datuen arabera, Larogeita mazazpi kasu berri erragistratu dira azken egunean, aurrekoan baina amabos kasu gehiago. Ospitaleko egoerari dagokionez, tuterako reina Sofia Ospitalean persona bat ospitalaratu dute eta zainketa intensiboko unitatean persona bat dago ingresatua. Azken astean, kutsatutako euneko berrogeita zeia, amabos hogeita marru urtekoak dira eta euneko irurogeita amairua irunian eta eskualdean bizi dira. Azken egunean, mila laureunta berrogeita lau PCR egin dituzte Nafarroan. Konstituzio auzitegiak Nafarroaren aldeko epaia eman du estatuak ondakinei buruzko foru legearen eta haren fiskalitatearen aurka jarritako konstituzional kontrakotasun errekursoan eta itortu du foru erkidegoak bere eskumenen barruan jardun zuela eta estatua baino lehen debekatu zuela ingurumena zaintzeko konsumitzalei plastikozko bolsak emailean. Aitortzen du foru komunitatea bere eskumenen jardueraren baitan aritu estatuaren aurretik. Ingurumena zaintzeko plastikozko bolsak ematia debekatuz. Erregeak nafarrora joan dira inbat autonomia erkidegotan egiten ari diren biraren barruan, gizartek egindako alegina aitortzeko koronavirus pandemiari aurregiteko eta azken hilabetetako etenaldiaren ondoren ekonomia suspertzeko testu inguru horretan Felipe Jaunak eta Letizia Andreak Maria Txibiten Nafarroko lendakariarekin batera aspazek zizur txikian dituen instalazioak bizitatu dituzte zizur zendean eta das nano enpresarenak aranguren aranan. Jardun errege erreginak Karolina Darias lurralde politika eta funtzio publikoko ministroarekin batera zizur txikian dagoen Nafarroko aspazeko Ramon Ikajal zentrora iritsi direnean hasi da. Han harrera egin diete txibite lendakariak unai ualde Nafarroko parlamentuko lendakariak, Jose Luis Arasti Espainiako gobernuak, Nafarroan duen ordezkariak eta Rafael Anso zizur zendeako alkateak. Aspazek Zizurkikian dituen instalazia bizitatu ostean erregeak eta erreginak Nafarroko lurraldean eginduten jardunaldiak taixoaren jarraitu du eta dimen artifizialean espezializaturiko das nano teknologikoa bizitatu dute bertan, tres erabilgarritasuna erabil zuzenean egiaztatzeko aukera izan dute. Nafarroko gobernuak migrazio politiketako eta justiziako departamentuaren bitartez hogeita mar mila euroko diru laguntza eman dio itxas salvamendu humanitarioko gobern, gobernuzkampoko erakundeari aitamari erreskate ontziarekin, Mediterraneo erdialdean eta Greziako, txios irlan egiten dituen erreskateak eta eskaintzen duen osasun arreta ekintzetan laguntzeko. Migrazio politiketako eta justiziako konsellari Eduardo Santosek Gobernuzkanpoko erakundeko lehendakaria den Inigo Migan Josekin batera sinatu du diru laguntze ematea arautzen duen hitzarmena Nafarroko jauregian egin den ekitaldian. Hitzarmenean Nafarroko gobernuak itsas salbamentu humanitarioa gobernuz kanpoko erakunderikin zein ekintza dan esku hartuko duten jasotzen da. Hoien artean, nabar dira erakundeak mediterraneo erdian aitamari erreskate burutzen dituen eginkizunak babestea edota greziako txio zirlan ematen duen laguntza medikoa. Irabaziaz mori gabeko elkarteak zehazki, bidaleko kanpamenduan egiten du lana. Migrazio politiketako eta justiziako konseilariak hitzarmina sinatu ondoren honela azpimarratu du. Beharrezkoa da Mediterraneo erdian errefuxiatuekin eta migratzailekin burutzen diren lan humanitarioak ahalden forma guztietan babestea. Gobernuz kanpoko erakundeak Europar batasunaren aurretik joan dira. Zoritzarrez persona hoiek, hoiek eskubideak eta bizitza babesten eta gai honekiko sentiberagaren gobernuak Nafarrokoa bezala moralki behartuta gaude hoiei babesa ematea gure gaitasunen arabera, azpimarratu du Santos konseillariak. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentoak matx sektoria laguntzeko neurriak ezarriko ditu gorretarako lau milioi irureunto gaita mila euro bideratuz. Zehazki upategi eta maasti zuzendutako laguntzetan merkatuak arautzeko neurriak, zein salmenta zuzeneko ekoizlentzako, laguntza zuzenak eta sustapenerako neurriak ezarriko dira. Aipatzeko da kalitatezko figurak sustatzeko laguntza hildori Nafarroko eta Herriosiako, jatorri izendapenei ez ezik patxaranaren eta idiazabalgo eta erronkariko jatorri izendapei ere zuzentzen zaiela. Bestalde, zirkuitu laburretako operadorentzako laguntza zuzenen onuradun nagusiak mastizainak izanen badira ere oie jasotzeko aukera izanen dute, alaber artizautzazko bertze produktu batzuk ekoizten eta lantzen dituztenak. Gazta eta beste esneki batzuk, patxarana, eztia eta koronavirusaren krisiagatik oreka kanala itxiz geroztik kalte handia jasan dutenak bestea beste. Neurri sorta horren aurkezpenean landagarapeneko eta ingurumeneko konselari itziar gomenzek adierazi duenez laborari eta etei laguntzeko neurri hauek onartu beharra dagoela uste dugun, bereziki krisiak gogorren eragin dien jasaten ari diren likidezia arazoa konpontzeko eta laborantza enpresen leiakortasuna ustiategien bideragarritasuna eta ahantzi behar ez dugun funtzesko zerbait landa ere garapen ekonomikoa eta enplegoa bermatzeko. 2 milioi euro dira, eta Europar batasunaren malgutasuna erabiliz diseinatu dugu. COVID krisiak kalketat, kaltetatuko entzat. Beraz, Feader neurri bada, Nafarroako LJP-aren aurre kontuaren kontura finanziatuko duguna. Horregatik, uste dugu egokia dela neurri sorta hori hartzea, nekazia eta enprese txiki eta ertainen laguntzeko. Batez ere, krisiak gehien kalteatu dutenei, Aurre egin behar dieten likidezio arazoak konpontzeko nekasaritza enpresan leiokortasuna kortasuna eta ustigietegien bidegarritasuna bermatzeko eta funtsezkoena dena eta aztu behar ez duguna garapen ekonomikoa eta enplegua landa eremuetan. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontsellariak eta Andres Urrutia euskal Zainburuak berritu egin dute 2020erako bi erakundeen arteko lankidetza hitzarmena. Helburua euskeraren garapena azterketa eta ikerketa normalizatzea eta horretan laguntzea da, foru komunitatearen berezko hizkuntzetako bat baitan. Nafarroko gobernuak euskera bidearen bidez euskal Zaintiak garatuko dituen proiektu eta lan hauek diruz lagunduko dituen. Euskal Zaindiaren iztegiaren eta Euskal hiztegi historiko etimologikoaren 2008 programan parte hartzea eta onomastika zein toponimiako lanak egitea. Baita Euskal Zaindiaren hogeita iruaren jagon, jardun aldiko lanak, jagon bilduman argitaratzea eta Joakin Lizarraga idazlaren leksikoa ikertzea eta aztertzea ere. Foru gobernuak euntairuro gehieta bedetzi mila euro jarri ditu horretarako. Duela mende bat baino gehiago, mila an Euskal Zaindiaren sortzalietako bat izan zen Nafarroko foru diputazioa. Ordutik bi erakunden arteko harremana mantendu da ekimen kultural eta akademikoak garaditzaten. Gobernuko Nafarroko Memoriaren Institutoak arantzati zientzia elkarteko talde teknikoarekin elkarlanean, goldaratz udalerrian imotz udalerria, modu anonimoan lurperatutako bi personaren gorpuzkiak aurkillu ditu egunotan, herriko hainbat lekutan dauden bi hobitan. Inguruan bildutako lekuko zen arabera, hogei garren mendeko berrogeiko amarkadako data zehaztu gabe batean, frankismoren aurkako borrokalarien talde bat inguruko mendietan babestuta zegoen, eta armadak inguratu zituen makien taldeari eraso egin zioten hoietako batzuk zeuden lekuan bertan hil zituzten eta gutxienez bi hobitan lurperatu zituzten. Taldeko beste kide batek zauritua ies egin zuen eta egun batzuk geroago herriko bizilagunek haren gorpua aurkitu zuten segada izan zen lekutik hainbat kilometrora hobiratu zuten lekuan desobiratzeko lanetan parte hartu dute memoriaren Nafarroko Institutoko ordezkariek obiak aurkitzeko eta dokumentatzeko esku hartu duten bizilagunek naiz motz araneko udaleko zinegotziek tartean Alfredo Alzueta Alkateak. Nafarroko Memoriaren Institutuak 2008ko desobiratze programaren esparruan egindako bigarren desobiratzea da alarma egoeran zeharretendako jarduerari berriro ekin ondoren aurrekoa ekainaren hogeian egin zuten, kastelu berriko hilerrian hain zuzen ere, beste bimakiren bi makiren gorpuzkiak desobiratu zituzten aita eta semearenak. Modu berean goldaratzeko bizilagunek desobiratze lekuan oroitzapenezko elementu bat jartzeko asmoa dutela adierazi dute. <laughs>